Kaixo, ongi etorri Arteabaiteako liburutegira. Sarreratik, liburu berri eta nabarmenen erakusketa duzu ezain. Eta ondoren, txikienentzako liburuak aurkituko dituzue. Eta azten zaretenean, hemen ikusiko dituzue zuen adinerako egokiak diren liburuak. Lan bat egin behar duzuela eskolarako, hainbat gairi buruzko liburuak dituzue bertan. Hauek dira gurutzetako liburutegian aurkitu ditzakezuen liburuetako batzu. Orduan, bateren bat gustoko ikusi baldin baduzue, gogoratu. Hiru liburu eraman ditzakezuela etzera, hiru astez bakoitza. Eta gogoratu, liburu ez gain, pelikulak ere eraman ditzakezuela etzera. Hauek ere hiru aste betez bakoitza. Orain, retuerton gaude. Gure aurrentzako gunea txikia da, baina adin guztietarako liburu egokiak izaten saiatzen gara. Txikienetatik hasi, nera bezaroraino. Oso bilduma entretenigarriak eta gustu guztietarako nobedadeak ditugu. Euskaraz zein gaztelaniaz. Eta filmak ere baditugu. Liburutegi honetan gainera interesgune bat aurki dezakezu. Feminismoaz, berdintasunaz eta sexu aniztasunaz hitz egiten duten liburuez osatutakoa. Zo guztioi, oraingo honetan San Bizeteko liburutegian aur eta ez ainumentzako ingelesezko liburu bilduma nabarmendu nahi dugu. Hurbiltzen bazarete, Charlian The Chocolate Factory bezalako ezagun handiak aurkituko dituzue. Klasiko zoragarriak, hauek bezalakoak, eta baita gaur egungo historiak ere. Zuek etortzea gustatuko litzaiguke zuen maila eta interesarako liburu perfektua aurkituko baituzue. Zure zain gaude. Kaixo egunon, Lutxanako liburutegitik komikteka berria erakutsi nahi dizuegu. Dakizuenez, laster beste liburutegi batera leku saldatuko gara, baina hemendik joan baino lehen erakusten dizuegu komikiak irakurtzeko txoko berria. Hemen ditugu txikientzako lanak, adibidez komik berri hauek, Superpatataren bilduma eta Rania eta Elgemeiaren lanak, gero ere ditugu betikoak, Asteriz eta Obeliz, Mortadelo eta Filemon eta horrelakoak, eta hemen behan nagusientzako lanak. Hemen ikusi aldita dezakezue Maria Ilo, Aia de Jupugon, eta horrelakoak. Ba, honekin, amaitzen dugu gure iradokizuna. Mila ester, eta hemen gaude zuen zain. Hau da, arrontegi zuen txatu zuen aurtzokoa. Hemen, liburu ikaragarriak topatuko dituzue. Abenturaskoak, beldurgarriak, humorezkoak. Hartu zuen gustokoena. Irakurri hemen. Edo eraman etxera maileguan.